Kaixo gaitzak! Egun hon, Eugeni. Zer moduz? Ondo, pixkat korrika nator, Gasteizen ondo izgoizian eta korrika nator, baina ondo. Begira, gaur Gasteizera egun batzuk pasatzea. Bai, gaur zoa zara? Laguna beti. Laguna Josuan. Eta esan daiteke San Juan bezpera naurrela. Bai. Berezu, etzara Gasteizekoa, berezik eta Sogaluzekoa. Bai, hori da. Ni Sogaluzen jaiotakoa naiz, eta, bueno, bizi osoan daramate bizitzen. Jendeak igual, ez dakik nago Sogaluze, dago, bueno, Eibar eta Bergara artean, eta berez neko fama eskasa daukan herri bada, zer jende guztiak esaten du zulo bat dala. Eta argi gutxi sartzen dela, baina nik esatzen jendeari hori kanpotik ikusten dena da. Barrura jundezkero, herri oso politia da, eta batez ere jende oso ona dagoela. Ni Sogaluzen amaren aldetik familia. Kontxo? Urrutiko familia daukat, eta beti esaten da Sogaluze ikusia dela. Ez da ikusia. Sogaluze da. Bai, eta punto. Bai. Bai, baina egia da, bueno, herriak ero badukala bere xarma bere puntua, eta oso inguru polita daukala, mendialdera jundezkero eta oso mendialde polita dauka, eta pista oso zoragarria dauzkana Euskal Herriko beste mendi batzutara. Eraz nik jendea, hemendik onbidatzen zaituzte Sogaluzera etortzera eta ezagutzera, eta aurreiritziarekin apurtzera. Eta aldatzea. Kazetaritza ikasi zenuen, suposatzen Leioan edo Bilbo Leioan. Bai, nahiko argi neukan kazetaritza ikasi nahi nuela, hor zalantzan egon nintzen batez ere bizpahiru kontun artean, ez? Kazetaritza ikasi, Gasteizera jun Euskal Filologia ikastera, edo beste aukera bat zen, justu fakultate hontara bertara etortzea filosofia ikastera, igoien artean egon nintzen. Baina ez dakit, 18 urtekin etxetik alde egiteko gogo moduko bat baneukan, herritik irten eta, bueno, hiri handi batera juteko gogoa, bizitza autonomoago bat bizitzeko helburuakin, eta Bilbok erakartzen induen zentzu hortan, eta Bilbora jo nintzen bizitzera, 18 urterekin, eta kazetaritza ikastera Leioara. Bilbo polita da, Bai, Bilbo polita da. Nire Bilboko lagun batzuk esaten dute Bilbo beraia txiki geratzen zaiela baita ere, baina nire ustez nahiko handia, aukera asko eskaintze dituen hiria da, eskaintza oso zabala daukana, kultura aldetik, eta bizitzeko moduen aldetik ere bai, ez? Eta, zentzu hortan oso hiria beratza. Kazetaritza ikasten ari zinela, zer deskubritu zenuen, edo zer da gehien agoita errekaltzen zenuen gauza. Bueno, nik kazetari izateko gogoa neukan, txikitan telebista asko gustatzen zitzaidalako, eta geroraia nera bezaroan igual irratiari ere gustu hartu nolako, irratia asko gustatzen zitzaidalako, ez? Eta bokazio horrekin jo nintzen. Karrera egiten den bilela, eskubritu nuen batetik, kazetaritzak ematen duela aukera gauza asko ikasteko, edo gauza asko, ez dakit nola esan, ukitzeko, ez? Sakontzeko igual ez du hainbeste ematen, ez baldin bazara bintzat zerbaitetan espezializatzen, ez? Baina egia da, jakintza orokor bat izateko balio duela, oroar kazetaritza ona eta kalitatezkoa dagoenean, balio duela baita ere nolabait gu guztion kultur maila eta maila intelektuala altxatzeko tresna importante bat izan daitekela, nahiz eta zoritxarrez
azken urteetan kontrako joera bat ere ikusten da, ez? Fake newsekin, gezurrekin eta halako elementuekin. Eta, bueno, gero ja personalki lagun asko deskubritu nituen, eta deskubritu nuen baita ere, idazten ere ez nintzala gaizkin moldatzen. Kazetaritzan asko idatzi behar da. Bai, azkenean telebistan eta irratian ere idatzita dago dana. Zeno, gidoiak eta beti landu behar dira, idatzi behar dira, eta idazketa funtsezko kontu bada kazetaritzan. Hortzo, suposatzen dut, kaberan zehar praktikak egin ditula. Bai, karreran bertan ez ditun egin praktikak, gero kazetaritza amaitu ondoren master bat egin nuen komunikazioa, bai. Eta, EITB-ek EHU-rekin elkarlanean zeukan master bat orduan, eta gaur egun jarraitzen du. Eta hor aukera izan nuen argia astekarian egiteko praktikak, ustut 3-4 hilabete izan zirela, baina oso esperientzia aberatsa eta polita eta oso oroitzapen ona gordetzen dudana. Bai. Zenba denboa egon zirela. Uste dut 3-4 hilabete izan zirela, eta garai hartan gainera argia aldizkaria pixkat aldizkariaz gain, astekariaz gain, apostu bat egiten ari zen interneteko edukien alde eta eduki audiovisualen alde. Garai hartan ere izan zuten halako astean behineko telebista saio labur bat, beranduegi deitzen zena, pixkat humoretik eta tratatzen zituena aktualidadeko albisteak eta bar, eta pixkat hortan ibili ginen, ez? Eduki horiek lantzen laguntzen, eta masterrean ikasitako horiek nolabait argiako lantaldeari aportatzen saiatzen. Asko ikasiko ez nuen argiako praktikak. Bai. Asko ikasi, gainera, jende ona dago, bertan ere lanean, kazetari finak, eta oso aberatsa izan zen. Mastera bukatzean, zer etorri zen? Masterra bukatzean, nik garai hartan segi gazte erakundean nengoen militatzen. Garai hartan ilegalizatua zegoen eta beraz ezan jardun nolabait esango nuke publikoa edo. Eta masterra amaitu eta gutxira, etorri zitzaigun garaia nolabait, urrats bat emateko, eta segi erakundea desegin zen, eta ernai gazte erakundea sortzeko prozesua lantzen hasi ginen, eta beraz, urrengo esango nuke 2 urteak edo, 2011an egon nintzen argian, 2013 amaiera, 2014 arte ustut, hortan ibili nintzala. Ernai gazte erakundea sortu genuen, eta horko koordinatzaile izan nintzen, eta bozeramaile gula batxegotez. Zer izan zen Ernai zuretzako? Ni gogoratzen dut ilusio handiz landu genduen proiektu bat izan zela. Azkenean, esan bezala segi ilegalizazioan ondorioz eta genekan sentsazio bat agortuta zeukala bere ibilbidea eta gainera ez ginala gai nolabait gazteriak zituen problematika horiei behar zan bezala erantzuteko. Azkenean, jarduera nolabait mugatu xamarra izateak ere, hori dakarrako ezin duzula zu nahiko zenuken bezala jardun. Eta, ernai sortzeak bazekarren hor aldaketa oso handi bat, ez? Berriz ere nolabait plazara ateratzea jarduera erabat publiko batekin, bozeramailetza publikoekin, eta gainera nolabait guk daukagun proiektu politikoa gaztei eskaintzeko modu batekin,
kriston aldaketa eta ilusio handiarekin bizi izan genuen garai bat izan zen. Asko dago aldatzeko ez. Bai, Edo hobetzeko bakarrik aldatu ditza ez gustatzen. Beti hobetzea. Hobetzeko ez. Bai, duda gabe. Bai, ernai sortu genuen garaian eta esango nuke orain ere problemak asko direla, problema batzuk zarra dira, batetik herri bezala oraindik ukatzen zaigu gure etorkizuna erabaki ahal izatea eta estatu bat eraiki ahal izateko, gutxienez Euskal Herritarrek galdetzea, nahi dugun estatu independente bat izan edo arazo hori aspalditik dator eta hor jarraitzen du eta bero horretaz gain, arazo sozialak ere badaude, injustizia ekonomikoak, patriarkalak edo genero ikuspegira dagozkionak, orain klima larrialdiaren inguruan ere gero eta kontzientzia handiagoa dago, hor azkenean frente pila badaude eta iturrian arazo zarrak eta endemikoak direnak, eta azkenean gizartea nola dago erekita, sistema kapitalistak nola funtzionatzen duen, patriarkatua nola funtzionatzen duen, eta hemen asuntoa pixkanaka guzti horri buelta ematen saiatzea eta hobetzen saiatzea. Gotzo, baina gazte xabenere ibiltako zea, ez? Bai. Gazte sarearekin ere oso oroitzapen polita daukat, Esan dizu nik kazetaritza ikastera Bilbora joan nintzanean, irrati gintzarekiko neukala fijazio berezi bat, eta nik esango duke gazte sarea garai hartan, niretzat kazetaritza ikasteko eskola handiagoa izan zala, karrera bera baino, edo klasea baino. Azkenean, gazte sareak ematen zigun aukera, gazteok sortutako tresna bat, gazteoi buruz hitz egiteko gureagatik, lehenengo personan, eta aipatzen genituen borroka guztien inguruan informatzeko aukera ematezun, herri egiten zian, ehundaka eta gauzen inguruko informazioa ematea eta kazetaritza azkenean modu praktiko baten egitea. Eta irrati gintzari dagokinez hori astero egiten genuen irratsaio bat, irauli guinak deitzen zana, eta, ordubeteko irratsaio bat izaten zen, astean behin, eta oso oroitzapen ona ditut garaiaren inguruan, ez da nahiko frenetikoak ere izaten ziren. Musikak izan lotu bat, eduki duzu, Bai, ni musikaria ez naiz, Damu bat baldin badaukat nire bizitzan da, umetan, musika ikasketetan hasi ez izana. Inoiz eta behar. Inoiz ez da behar hori egia, bai, eta horregatik, geroraia helduaroan ikasketaren batzuk egin ditut, baina solfeoa eta holako gauzak ez nituen hartu umetan, eta instrumenturik ere ez duen ikasi umetan. Geroia oso musika zale egin nintzen, nire identitatea hitz egiterakoan lagun bat beti izaten du, rockero izatea identitatearen parte bada da nik sentitzen dut, nik rockeroa, rock zalea banaizela, oso zalea. Eta, hortik sartu nintzen pixkat musika mundu horretan, eta, musika talde batzutan ibili izan naiz, gaztetxotan, nire umetako eta txikitako lagunekin talde bat osatu genuen, Musai Txetxera izenekoa, ez genekin inork ezer jotzen, eta, taldea montatu genuen instrumentuak izan aurretik, ez? Eta jotzen jakin aurretik. Disko bat atera genuen, oso txarra gehian, baina, nik abestu egiten dudan, eta, gero beste talde batzuetan bateria ere jo izan dut. Eta, inoiz ezan ez berandu, ez da duela 6 urte hasi nintzen ikasten basu elektrikoa, instrumentua, Mantzura Luzeko musika eskolan Mikelekin, Mikel Arakistain, ondarrotarra,
musika talde askotan ibil izan da, etxaiak edo izan zuen bajua, Fiorren, edo Keurekin eta ere bai. Eta, bueno, egia esan, berakin astero klase bat izaten dut, ordu erdi batekoa, eta bada momentu bat, beste problema guztiak gazten ditudana, eta berakin, musikaz hitz egin, musikaz jardun, musika ikasi, eta, bueno, ez dakit, oso momentu niretzat arnasgune bat izaten da, ordu erditxo hori. Terapia bat. Bai, erabat. Baina literatura ere interesatu zaizu nola baitez. Bai, literatura, bueno, gustatzen zait, irakurtzaletasunan niri berandu etorri zitzaian, ez naiz? Bai. Umetan eta hola ez duen gogoko irakurtzea. Etorri zitzaidan da izango nuke emezortzi horrean duran. Bai, niri ere alako adin batekin, igual pixka lehentxeago, 15-16 urterekin, baina hori gogoan daukat, eskolan liburuak irakurtzeko bilatzen zizkigutenean eta oso gogotxa ezartzen dituela horan. Baina, bai, gerora egia da, hartu niola literaturari gustoa eta, bai, denetik irakurtzen dut. Batez ere, hemen Euskal Herriko euskal literatura irakurtzen dut. Literaturari dagokionez, bai, izan dute novelak, ipuinak edo poesia direnean. Eta gero, egia da, saiakerak ere irakurtzea gustatzen zaila eta horri igual bai Euskal Herriko saiakera gile eta intelektualen liburu ez gain, kanpokoenak ere irakurtzen ditugu, ez? Zer musika entzuten duzu? Musika? Bueno, nik roka entzuten dut, bai, eta, urteekin, adinean kontua ere izango ez dakit zer da, baina, gero eta... Oindik bai. Baina, ez dakit, duela 15 urte entzuten duen musikan baloratzen dituen elementuak eta orain baloratzen dituenak igual ez dira, berdinak, ez? Nigo batzen dut, 20-22 urterekin, 18 urterekin entzuten duen musikan baloratzen duena zen, alik eta zarata hundiena izan zedila, alik eta abiadura hundienean jotakoa izan zedila, eta izan zedila horako, energia eta musika oso gogorra, nola baitez, entzuten nuen, eta entzuten dut oraindik ere, gustatzen zait, eta egia da, baude musika talde batzuk nire, ez dakit, biografian horrengo diranak, nolabait beti kokatuta oso goi mailan, ez? Entzuten dituanean berriz, zala ipurdia jartzen dira. Baina, gero urteekin hori bazoaz esploratzen eta bestelako musika estilo batzuk eta bestelako bide batzuk entzuten eta jorratzen, eta orduan, espektro asko zabaltzen da, eta gaur egun esango nuke askoz espektro zabalago entzuten da. Ez da musika talde zentzuten duen, zatea nahi duzun, Bai, garai hartan, esan dako 20-22 urterekin entzuten duen musikan, nik esango nuke, nera bezaroan asko markatu ninduten taldeak izan zirala, Euskal Herrian punk taldeak. Hano bentzun izan ditugu, La Polla Records, Rip, Cicatriz, Kortatu eta alakoak. Hoieko igual oso gaztetxotan, eta gero Ramones eta antzekoek. Gerora, esango nuke Nirvana bezalako taldeek, edo Negu Gorriak bezalakoek bestelako mundu bat zabaldu izan zidatela, eta hortik aurrera, musika gogor hortara ere hasi nintzara sartzen, ez? Eta, esango nuke, dut bezalako taldeek Euskal Herrian, ungarrikoak, netzata, ustez, berain diskoak, dira harribitxi batzuk, ez, duten diskoak. Anestesia asko entzun izan dut, eta eta behaien kontzertutara asko jun izan naiz, eta bain desiatzen nago, bueltatzen dian berriz kontzertutara. Bueltatzeko dira, ez? Bai, uste ez, zerbait mugitzen ari dela, eta, espero dugu.
Eta gero nazioartekoetan, Converse, Dillinger Escape plan horiek oso zarata handia dira, horiek. Bai, olako taldetan mugitu izan naiz. Eta gaur egun, ez dakit, hemen Euskal Herrian esango nuke daudela musika talde ederrak, ibilbedi entzuten ari naiz desente azkenaldian, Espalak, Lukiek iruditzen zait talde izugarria, zuzeneko oso nagoena, Bazkaren kontzertutan ere oso gustora naiz, pixkatu izan. Tanetik, Izaki Gardenak asko gustatzen zait, bai. Zaletasunak mila zaitxatan zaude sartuta, baina denbora libera ere edukiko duzu. Bai, saiatzen gara. Eta txikia zer egitea gustatzen zaizu. Gaur egun baserri baten bizi naiz, Anzora Luzen. Bai, aitaren jaiotetxean. Eta, osaba bat zaintzen ari naizan, aitarekin batera, aitaren osaba bat. Heldua da, 96 urte ditu, eta behar dut pixkat zaintzea, eta zaintzea. Eta, orduan denbora librean, edo, bintzaten militantzia orduak eta sortune liberatuta nago, eta hor egiten dituan zereginez aparte, hor ere badaukaten nolabait zeregin hori, osaba hori zaintzearena. Eta gero, gainontzeko denbora librean saiatzen naiz lagunekin egoten, saiatzen naiz baserrik dauden lanak egiten, ze hor beti lana badago. Eta gero horretaz gain, musika gaur egun pixkat apartatuago daukat, naiz eta gustatzen zaidan musika jotzeare, eta bereziki gustatzen zait bizikletan ibiltzea. Errepideko bizikletan ibiltzen naiz aldudanean, eta bestela mendiko bizikletan ibiltzea asko gustatzen da. Komentatu duzu elkarrizketatzea asko dagoela hobetzeko, baina galdetuko banezu mundu honetan zer kezkatzen zaituen gaur egun esate baterako zer esango zenuke kezkatzen zaituela edo loa gentzen zula. Gauza asko izan daitezke, egunero irakurtzen ditugu berriak asaldatzen gaituztenak, ez? Baina, nik oro har, bat aipatzeko esango nuke mundua nolabait eskala bezala hartuta, alde batetik bestera dauden aldeak nolabait errentaren banaketari dagokionez eta aberastasunaren banaketari dagokionez eta bar. Uste du gero eta nabarmenagoa dela, gutxi batzuk gero eta aberatsago bilakatzen ari direla gainontzekoen kontura, eta gainontzekoak gero eta pobrego egitearen kontura. Eta horrekin lotuta, larrialdi klimatikoaren auziak egia da azken aldian nahiko kezkatzen hauen gai badala, desente jarraitzen ari naizena. Besteak beste, berandu goazelako, arriskuan jartzen ari garelako nolabait zibilizazio bezala daukagun etorkizuna, eta lehen aipatu dudan alde hori, aberatzen eta pobreen arteko edo behartsuagoen arteko alde hori are gehiago larritu dezaken kontu bat ere iruditzen zailarako, ez baldin bada benetan baliatzen momentu hau sakoneko aldaketa bat egiteko eta oso bestelakoak izango diran politika batzuk egiteko. Nik esaten dut, laster gabonak ondartzen ospatuko ditu. Bai, eta hori urak ez badigu gain hartzen. Babeago egiten ez da. Gorzut, mila milioi esker. Zuri, Eugene, placer bat izan da. Eta. Bai, ni oso gustora honez. Bilateko diago musu bat, gugu ikusi. Noski baiet, musu bat, anaik. Agur!